Agur bero bat, adizkide eta zenide guztioi. Badakizue Bilbok 7. gotzaina daukala. Kasu honetan, Arratian errotutako eta Bilboko Errekalde auzoan bizi izan zan familia baten sortua. Fedean, aurreko gotzainaren olmarioren moduan, Bizkaiko elizan ezitakoa. Eta izan be, beti atzerrien egona zan denboretan lurralde honetako elizea eroan dot neugaz. Ez dakit egokiena aita santuari eskerrak emotea dan, ez dut uste. Hori bai, benetan be, eskertzen dut nigan jarri dauan konfidantzea. Baina egia esan, ez da sasoirik onena txaloak joteko edo algaraka ibilteko. Gure ingurua eta Europako gizartea asko aldatzen dabiltz, eta eliza modura aurretik daukaguzan erronkak gero eta zorrotzagoak dira. Batzuk, ia pozik nagoen itaundu deustie. Egia esan, albistea hartu nebanean ez nintzen larregi postu. Baina hori ez da garantzitsuena. Denboreak erakutsiko dau nire itxaropena betetan dan. Hau da, nire fedea bizizan dodan eta orain gotzain modura hartzen nauan alkarte hau nigaz pozik egon daitela. Inori eskerrak emotekotan jangoikoari. Eta ez gotzainan azalako. Fedeari eusten lagundu deustalako baino. Behar bada nire bizitzan ezagutu dodazan pertsonak eta esperientziak zerbitzu barri hau hobeto gauzatzeko ikasgaia izan dire. Eskatu izue gauza bat niretzat. Harremanetan, otoitzean, arazoei aurre egiteko moduetan argitasuna euke daidala. Eta jendeagaz, etenbako alkarrizketan danok batera aurrera egin daigula. Jesusen bihotzaren antzera bizi gure dut. Ez nago estu eta larri. Badakidalako jangoikoak ekarri nauala onaino. Begoñako amatxuren babesa eta zuen otoitza eskatzen dudaz. Bidean alkartuko gara. Hurrengora arte.